Ongi etorri Gutun Zuria Bilbao, Azkuna Zentroko letren nazioarteko jaialdira. Jarraian, letren etorkizuna eta egoera, Gutun Zuria Bilbao, izeneko solasaldia izango da 4 ahotsetan. Iban de la Nuez, María Mur, Iñaki Esteban eta Peñat Sarasolarekin. Bienvenidas y bienvenidos a Gutun Zuria Bilbao, Festival Internacional de las Letras de Azkuna Zentroa. A continuación, tendrá lugar la conversación a 4 voces titulada Horizonte y Panorama de las Letras, Gutun Zuria Bilbao, con Iván de la Nuez, María Mur, Iñaki Esteban y Peñat Sarasola. Bueno, arratsaldeon guztioi. Jakingo duzue gehienok agian, baina Iban, Maria, Iñaki eta Laurok aholkulariak gera Gutun Zurian, duela urte batzutatik ona. Eta beraz, abiapuntu horretatik hitz egingo dugu gaur, jaialdiko aurtengo gaiarekin loturik, etorkizuna, jaialdiko antolakuntza eta horren inguruan. Bi hizkuntzak erabiliko ditugu, euskeraz eta gazteleraz izango da solasaldia. Ez badakizue euskeraz edo, badaukazu aukera gaztelaniaz itzulpena jasotzeko. Eta, hasteko egingo duguna da, erabaki dugu, pixka eta aurkezpen moduan edo, bakoitzan nundi gatozen edo literaturara nola hurbildu izan geran esplikatzea, eta gero ja sartuko gara jaialdiko kontuen inguruan, eta horrela. Orduan, nire hasiko naiz? Bai, ados. Nire kasuan ni berez autoretzatik edo idazle izatetik edo iritsi naiz ona, baina, nik idazletza ulertzen dut ezinbestez irakurletzarekin batera. Beraz, hau da, lehenengo eta behin irakurlea naiz denboran, eta gaur egun ere gehiago irakurtzen dut idatzi baino. Beraz, idazle horretatik hurbiltzen naiz literaturara. Esango nuke batzuetan inpresio dudala neko modu erromantikoan edo, bizi dudala hori, edo batzuetan batez ere idaztea sentitzen duela horrela hitzak batzen dituzunean eta horrelako magia moduko bate momentuetara iristen zerala, edo hori uste duzula. Gari dola 2 urte ona etorri zen Jon Gerediagak eta berak pixkat aldarrikatzen zuen hitz poetikoaren indarra, zentzu horretan. Hitza sortzailea denean eta sormenezko indar hori duenean, eta momentu horiek oso benetan bereziak direla. Orduan, ni hortik hurbiltzen naiz, eta orduan jaialdi batean ere hori bilatzen saiatzen naiz, eta uste dut ikusle bezala eta hori izan daitekela interesgarria jaialdi batean. Ez dakizuen nola bizi duzuen. Bai, sigo yo, o seguís vos, Iván, bai, orain esan duzula hori irakurle bezala ikusten zarela, idazlea baino lehen, irakurlea, nik esango nuke berdina, bai, literaturarekin nik uste dut ezinbestekoa dela, honetan baldin bazaude murgilduta lanean, aldez aurretik irakurlea izatea, Nire kasuan, nik soziologia eta zientzia politikak ikasi nituen, eta bai egia da oso irakurle amorratu izan naizela betidanik, baina garai batetan, batez be, nik oso argi neukan politikan egongo nintzela lanean edo komunikazioa eta politika dolako hori izan da niretzat oso interesgarria izan dana. Gero ikusi nuen aukera posible zala politikan lan egitea kulturatik eta arte garaikidetik zuzenean, eta egia esateko oso gazte nintzela praktika batzuk hasi nintzen egiten leku batean, neuzkan bi aukera, edo Erasmus egitera joatea Norvegiara, edo bestelan alako leku arraro eta txiki batean deitzen zala konsoni, batean hor egotea praktikak egiten. Eta esan nuen, jarriko naiz praktika hauek egiten hemen, eta nire amak esaten zidan, baina nola galduko duzu aukera hor atxerrira joateko Erasmus bekarekin, alako leku txiki batekin, etorkizunik gabeko leku txiki batean egoteko praktikak egiten. Eta pentsatu nuen, igual arrazoi dauka nire ama, baina
gelditu nintzenan, eta begira, pues, gaur egun, ia 30 urte pasatu dira, eta jarraitzen dut leku txiki horretan lanean, leku txiki hori nirekin batera joan da moldatzen, mutatzen, aldatzen, eta garai horretan arte garaikidean lan egiten zuen, beti proiektu politikoak edo gaur egungo gizartea aztertzen genuen arte garaikideko proiektuak babesten edo ekoizten, eta hortik hasi ginen katalogak argitaratzen proiektu horien harira, hortik komunitateak eskatzen zigun nolabaiten falta zirela itzultzeko liburu batzuk edo egileak, eta hortik liburu bildumak, eta batean Konsoni egitura berezi eta maitagarri hori argitaletxe bat bihurtu da. Eta beti alogondegiarekin Konsonik eukidu gertuko erlazioa, izan ere, izan gara hemen, nola da? Egoiliarrak. Hori da. Eta, Artista. Egitura izango zen gure kasuan, artista, ez dakite, egitura goiliarra edo ez dakite, egitura goiliarra bezala ginen hemen, eta irratia hasi ginen hemen, orduan, gero Gutun Zuriari lotuta Konsoni egon zen gehiago edizio independiente jardunaldi batzuk antolatzen, eta gaur egun batean jarraitu dut. Ez dakite, modu organiko batean, eta Konsoni jarraitzen du ikuspegi feminista batetik lanean liburuak argitaratzen, eta halako ahotsak zabaltzen. Eta horregatik nago hemen, esango nukenik. Edo hola, heldu naiz liburu mundura eta Gutun Zuriara ere. Iban? Bueno, mi caso es... Bueno, nire kasua zertzoa bai desberdina da. Niku batin atorrelako eta beste belaunaldi batekoa naizelako. Nik posible izan zitzaidan guztia egin nuen ikasteko, historia ikasi nuen, eta nik historialari izan nahi nuen. Historiak biziki gustatzen zitzaidan. Eta, ezin izan nintzen historialari izan, ez dut azalduko zergatik, eta orduan, oso mugimendu interesgarri bat agertu zen, artistikoa. 80ko hamarkada zen, Habana, eta ezagutza hori nire egin nuen, eta haien inguruan idazten hasi nintzen, beraiekin batera idazten. Hala, hortik abiatuz, hasi ziren lan batzuk eta horiek ona ekarri naute. Nire herrialdean ez nengoen kubatar bihurtu nintzen, akademian etzegoen akademiko, eta ni Bartzelonara joan nintzen beka batekin. Eta saiakera batzuk idatzi nituen akademiko etzen ikuspegi batetik, ikuspegi pertsonaletik, eta gainera erakusketa komisariatzen hasi nintzen. Garai hartan, nia belaunaldi hau da, 60ko hamarkadan jaiotakoak, ez geneukan inolako ikasketa kuratorialik, autodidaktak ginen, eta elkarrekin konektatzen genuen, gure ideiak partekatu, nolabait esatearren, eta lan kolektibo baten inguruan bildu, erakusketa baten inguruan. Beraz, artearen mundura heldu nintzen, La Balsa Perpetua liburu atera nuen, lehenengoa izan zena, azken finean, ez leku guztietatik barrena nabilelako ez da, eta, 28 urte nituen, ia 30 urte pasea dira. Eta lagun batek esan zian, eta hemen, eleberria non? Izan ere, liburu hartan bazeuden kapitulu batzuk, ezaugarri batzuekin, independenta zirenak eta gero beste batzuk zeuden, zubilan egiten zutena kapitulu batetik bestera, trabesiak ziren, hau da, toki solido batetik beste toki solido batera pasatzen ziren pasarteak. Eta nire lagun horrek ikusi zuen, falta zitzaiola euskortasun ukitu hori. Eta horregaitik fikziorantz egin behar nuela, eleberria idaztera. Ez nion kasurik egin, baina, ez naiz damutzen, ekonomikoki batez ere, nik saiakerarekin jarraitu nuen, inork espero zuen toki batetik, Konsonik eta argitaratu izan naute, badakite nola lan egiten dudan, eta,
artearen ikuspegitik ere jarraitu nuen. Eta, nolabait horrela iritzi naiz, nahi da erakunden buruan izan naizela, Bartzelonan, badaki zer den programazioak egitea, badaki zer den akademiarik gabeko saiakera egile gisa bizitzea, eta badakit baita zer den atzo aipatutako ideia hori, ezta? Idazketa, irakurketa eta dator guztiak aurre izan ginelako, eta aur garenean ez gara idazle, baina bai irakurle. Eta horrez gain, kolektibotasunaren ideia bat ere daukagu, ezta? Ez kolektibotasun primitiboa edo komunista nolabait esatearren. Baina, liburuak nolabait esatearren itsasontzi dira. Eta norbanakoa baino gehiago behar dute, idazle bat baino gehiago krisialditik ateratzeko. Eta hori izan da nire ibilbidea, azkar kontatuta. Azken finean, nire saiakera ez da bakarrik fisikoa, nazionala, estilistikoa ere bada, eta generikoa ere bai, ezta? Nire idazketak ez du loturarik genero zehatz batekin, edo genero zatikatu batekin. Nahiko hibridoa da. Ni ere hibrido naizelako. Bueno, nire historia normal samarra da zurearekin alderatuta. Asko irakurtzen hasi nintzen 14 urte nituela, irakasle bat etorri zitzaidalako, oso gaztea zena, eta lehen urtean ginen, eta oso ezaguna zen, bide batez. Eta irakasle horrek literatur eskolak ematen zituen, eta, eleberri poliziakoak irakurtzen zituen, Borges ere bai, Cortázar eta bai, eta horrela ze. Gainera, plan orokorra jarraitzen zuen bai, gero, berak hori irakurtzeko esaten zigun. Eta gainera, progrea zen, eta oso harreman ona zuen ikasle batzokin behintzat. Beraz, hortik abiatuz, 3 urte eman genituen irakasle horrekin, eta gainera oso aktiboa zen Bilboko irakurketa zirkuluetan. Beraren bitartez beste pertsona batzuk ezagutu nituen, eta oraindik ere haien laguna naiz. Eta horrela hasi zen komunitate hori, ez dakit nola egin. Gainera komunitate bat baino gehiago talde bat zen, kuadrilla bat. Eta horrela jakinmin literarioa mantendu nuen, eta garaiaietan, 70 eta 80ko hamarkadan, izugarri irakurtzen genuen, gainera. Akademikoki, 3 urte horiek pasatu ostean irakasle horrekin, filosofia ikasi nuen horren arira, eta filosofia ikasi nuen garai hartan, filosofia eta literatura lehengusuak bezala ziren, oso lotuta zeuden. Izan ere, influentzia handia filosofia alemana zen, eta gero ikusi dugu hori dela ona, egokia. Baina bere garaian frantsesa zen, eta egia da, frantsesa, batez ere 20. mendekoa, bazuela protagonista batzutan filosofo, idazle, eleberri idazle, dramaturgoa, eta zine zuzendari zena, nahasketa bazen egia esan. Sorkuntza zen jomuga, era guztietako sorkuntza. Nik filosofia urte bat atzerrian ikasi nuen, baina, ideia hori zen, da gero ona bueltatu nintzenean, El Correon hasi nintzen lanean, eta garai hartan, 80ko hamarkadan, nire ikuspegitik, behar bada oso hurbiletik bizi izan nuelako, oso urte emankorrak izan ziren literaturarentzat, Espainiaren kasuan behintzat. Batez ere gaztelaniaz idatzitako literaturaren kasuan. Eta oso aktibo zeuden zirkuluak. Betiko izenak Javier Marías eta Muñoz Molina eta hoiek gain, hoiek beraien obrak aurkezten zituzten, elkarrizketatzen genituen, 3., 4. elkarrizketan beraien lagun egin, Bernardo Atxaga baita ere, aspalditik jarraitzen nuena.
Eta lehenengo lana eta bigarren aurkeztu zituenean, nahiko gutxi antolatuta ikusi nuen kontua, Kafe La Concordiako bigarren solairuan aurkeztu zuen, horrelako kontua zen. Kafe La Granjan, Concordia ez Granjan, bekoa. Ez hori ere, nola deitzen da? Areatzako plazan dagoen kafetegi zar hori. Borrela funtzionatzen zuen kontuak. Akordatzen naiz, Carlos Fuentes Iruña tabernan elkarrizketatu nuela, Carmen Martin Gaitek gauza bera. Dena zen Nurbileko giro baten. Gero, egunkarian 2 urte egon nintzen sekzio kulturala koordinatzen, oso berria zena, eta hor ere konexio polita egin nuen argitaletzekin. Neukan harinagotik ere, baina indartu egin nuen. Hala, berritasunen aurrerapenak eta abar, aztertzen dituen, literatura industria, oroar sariak, zein sari ematen ziren, eta bar. Oso interesgarria da. Gero beste gauza da bakoitza ze iritzi duen. Gero, hasi nintzen hortik pixka bat urruntzen, argitaletxeak hasi zirelako Bilbora ekartzen, lehengoak bezalakoak ez ziren egileak. Hasi ziren ez egileak nahikotxo irabazten, elkarrizketa kontzentratzen ziren Madril eta Bartzelonan egiten zen bezalazte, baina Bilbo, Valentzia eta Sevillaren kasuan hoietara jendeatzen joaten. Argitaletxeak saiatu ziren, promozio lana egiteko ekartzen jendea, hau da. Elkarrizketa bat egiten genuen lan batzuen inguruan, eta lan horiek interesgarriak izan ziren edo ez, 2., 3. mailakoak. Eta beraz, kutsadura moduko bat zegoen, liburu txarrak era aurkezten zirelako, baina horrek ez zuen asko iraun. Aldi berean Guggenheim boom hori izan zuen, eta asko zerrezagoa zen horretan lan egitea literaturan baino. Urteekin eta literatura biztatik galdu gabe baita, azken finean irakurle bihurtu zoaz denborarekin eta listo, eta hori ere ez da gutxi. Baina, orduantze deitu didaten Azkuna zentrotik, bere garaian Alondiga zen horretatik, galdetuz zer egin genezakeen, eta horrela Gutun Zuria jaio zen, eta hori izan zen aldi berean nire burua berrasmatzeko modu bat. Literaturan berriro murgildu, jendea sarduratu. Literatura onena egiteko gogoa sartu zitzaidan. Ikusi genuen zen literatura ona ekarri alzen. Eta horrela berriro murgiltzen hasi nintzen literaturan, eta hori da nire historia funtsean laburtuta. Iñaki hori aipatu dula, aprotxatu nahiko nuke esateko ni ona lehengo aldiz idazle bezala poesia emanaldi batea etorri nintzela, 2000 eta txekeatzen egon naiz, duela 11 urte, 2015 etorri nintzen, eta parte hartu nuen rezital poetiko batean, tartean Chantal Maillard zegoen, goratzen dut, eta bat, eta goratzen naiz gero galderetan publikoko batek asmo oso honez, noski, galdetu zidala, ea zer sentitzen zen poesia euskeraz idazterakoan. Bera euskalduna zen, euskal herritarra zen. Hain hizkuntza zai eta zarrean poesia idaztea. Eta nik erantzun nion, okeraz banaizen erantzun nion, poesia euskeraz idaztea zaila dela, oso zaila dela, baina gazteleraz edo inglesez idaztea bezain zaila. Hau da, zailtasuna dagoela poesia idaztean, bezain beste hizkuntzan, ez? Bete barrezun baldintza dela hizkuntza hori jakitea, euskera jakitea kasu hortan, ez? Eta, hori, anekdota txiki bada, goratzen ez gero bertan zegoen beste poeta espainiar batek, oso modu atseginean Juan Antonio Gonzálezek esan zidala, manda narices tener que explicar esto en Bilbao, ¿no? En tu propio pueblo. Baina, anekdota hori kontatzen dut, justo horrengo urtean, deitu zidaten, pixka bat jaialdian ere, euskerazko programazioan ere, parte hartzeko eta, ideia batzuk emateko, ez? Eta, festivalarekin lotuago ja, igual hortara joateko,
ni azkeneko urtetan batez ere hori pentsatzen aditu naiz, ez? Hau da, euskaratik, ez euskeraz bakarrik, baizik eta euskaratik, ez? Festivaleko gauzak, gaiak eta pentsatzen, ez? Eta hori ez dela soilik itzulpen kontu bat, baizik eta dela begirada kontu bat, ez? Ez euskara berezia delako, baizik eta kokatzen zaitulako leku batean. Eta horren barruan, batzutan, hain justu, pertsona horre galdetu zidanaren arira, pentsa dezakezu euskara, ez? Horako zoologiko sindromea edo museo arkeologiko sindromea izan dezakezu eta pentsatu euskaraz egiten diren gauzak direla gauza aparteko eta isolatu batzuk. Eta injustu nik uste erronka dela kontrakoa, hau da, euskaraz eta euskarako sormena munduan egiten dela aldi berean eta ezinbestez dagoela beste guztiekin lotuta eta erronka dela pixkat hortik pentsatzea, ez? Eta beti ere oreka mantendu behar da, hori hizkuntza kontuak ere badaude, nola adirazi, ez, lotzen direnean hizkuntza ezberdinetako autoreak, baina azkenean euskal idazle batek beste edozein idazle bezala gaur egundik eta mundu hontan idazten du, eta nik uste hortik pentsatu behar dela dena, eta nik uste azkeneko urteetan hortan aritu dela denon artean noski, baina batez ere hasieretan hori nuela buruan, ez, eta pixkat jaialdiari begira, nik uste begirada hortik izan dela, pixkat, eta lehen gogoratu nahi zen galdera hortik nolabait datorrela, hazi horretatik datorrela, jaialdia pentsatzeko nere modua, edo. Gainera euskara ez dago, ez da bapatean daudela 2 edo 3 hitzaldi euskeraz, eta saiatzen gara beti alden neurrian, beste egunean esan zidaten, edizionetan 157 euskera zela. Ez dut kalkulatzen. Nik ez da. Baina hori izan zidaten, ez dakit ze punturaino hori, baina gutxi gora bera horrela izango da, ez? Eta hori saiatzea eta gainera hori auditorioan, bastidan, ez? Ez dakit, nik uste azkenean denuna egiten dugun gauza bat dela, ez? Eta oso modu naturalean, naturalki ez badia egiten gauza horiek, azkenean alperrik gaizki programatzea da. Eta iruditzen zait, hori pixkanaka urteekin lortu dugula egiten, eta baita ere lotzen, ez? Lehen esan dudana, tradizio ezberdinetako idazleak, euskal idazleekin, euskal idazleak bereien artean, alternatiba ezberdinak. Niretzat azkenean, euskararen garrantzia eta presentzia hori nolabaiten beinatek batez ere bermatzen duela, niretzat ni izan naiz azkena heltzen talde hontara, eta oso ondo hartu naute, oso postasunez, esango nuke nik, behintzat horrelan hartu dut nik harrera, beraiek ja zeuden aholkulari bezala lanean, ja llevabais juntos, no sé cuántos años de... Zenbat urte zera matzaten batera? Zuei ja denbora bat zenera maten agertu nintzenean, ni azkena izan nintzen iristen talde honetara, eta nik esango nuke, nolabait, niretzat badagoela ikuspegi garrantzitsu bat, eta erakutsi behar da, bai gutun zurian, eta bai orokorrean, kultur jardunbidean. Kontutan hartuta, esate baterako konsoniti landutako dinamikak, ikuspegi feminista, transfeminista, horrek badu zerikusia literatura eta mundua ulertzeko moduarekin. Hain zuzen ere zeharkako ikuspegi batetik ulertzen dugu guk. Eta ikuspegi hori intersekzionala izan behar da. Saiatu behar gara gainera, ikuspegi edo gonbidapen guztiak pertsona zurientzat ez izaten. Pertsona desberdina barne hartzen intersekzionalitate horrek bereziki asola dit jaialdi honetan eta kultur praktikan orokorrean. Eta badirudi, ezinbestekoa dela. Azken finean rol asko daude, gu hemen gaude modu batean eta rol bat representatzen, aholkularina, baina beste hainbat gauza gara, ama, alaba, bikotekide, hainbat nortasun ditugu. Eta azken finean niretzat horiek ere garrantzitsua dira, eta garrantzitsua da mai inguruetara eramatea profiloiek. Azken finean literatura munduan egoteko modu bat da, Zararotzek esaten zuen, ez da? Berarentzat mundu eraldatzeko modu bat da idaztea, eta hori zaten zuzen ere helburuetako bat literaturaren kasuan.
Gaur goizean, gutun zuria pron esate baterako erresistentzia aipatu dugu, ezta? Eta hitz hori, lehen inguruan aipatu den hitz hori, asko errepikatu da jardunaldi osoan zehar, eta naturaltasun osoz, erresistentzia. Eta nik uste dut, niretzat literaturak badaduela zerbait garrantzitsua, resistitu egin behar da oso mundu arraron bizi garelako. Eta Iban eta ni askotan hizketan aritzen gara, eta esaten dugu guretzat oso garrantzitsua dela, behingoz baztertzea, eta goizean ere esan dugu, kulturre borroka hori behingoz baztertzea. Klase borrokana, desberdintasuna, hori dibertsitatea ez da trampa bat, errealitatea da goizean esan dugu. Eta hori ere ondo errepresentatuta dago jaialdi honetan. Gainera, uste dut, laurok pentsatzen dugula horrela. Bai, egia esan, ni artetik nentorren, erakusketa bat egin nuen, izenburu modura esaldi bat zeukan, etzen oso originala, baina bai estandarte bat, eta literaturarako arterako balio du, eta kulturarako baita. Inoiz ez da erreala. Eta nik uste dut hori dela artearen definiziorik gorena. Erakusketa prestatzen ari nintzen hemen, eta erabaki zen, interesgarria izan zitekela bide batez 2019 hasieran inauguratu zen. Eta, esan zuten behar bada interesgarria litzateke, gutun zuria jaialdian, arteak literaturan duen tokia aztertzea eta alderantziz. Horrela deitzen zen erakusketa bai, baina parafrasi batekin deskribatu genuen. Hala, mi museo ardieraztan hotze izena jarri genion. Zer salbatuko genuke hori gertatuz gero? Zer gertatuko litzateke? Eta zer ikusi genuen? Museo guztiak erreko balira, oraindik ere testuak geratuko lirateke. Arteari buruzko testuak, artetik idatziak, eta artearen fikzioak ere geratuko lirateke. Edonork egin dezake katalogo bat, biografiat eta ondo geratzen da, baina interesgarria biografia barruan datorrena da, kurrikulumean ez datorrena. Akatsak, oztopoak, eta horrela iritsi nintzen jaialdi honetara. Deigarri iruditu zait baita, ez dela literatur jaialdi hutsa, Iñakik sortu zuena eta bar ikusita, gu jaso dugun jaialdi hau letrena da. Hori hasieratik zegoen, bai, baina zuek horrela proposatzea oso interesgarria da. Zergatik? Letrek literatura barne hartzen dute, baina harago doaz. Seinaletik barne hartzen dute, kartelek, arte kontzeptuala dena barne hartzen dute. Eta argi dagoenez, leloa, gutun zuria, bera, esanguratsua da. Aurra nintzeneko Kuban, karta zuria eskatzea rontragoska bat eskatzea da. Marka bat zen, eta horrela geratu zen, betirako. Karta blanka bat jarri, gutun zuri bat. Eta niretzat, baskatasunaren seinale izaten jarraitzen du. Bueno, si hablo un poco desde el principio, ¿no? Gutun zuriaren hasieraz hitz egin behar badut, edo, horretaz ari garela, 2006an hasi ginen proiektua pentsatzen duela 20 urte. Orduan, ez zegoen alondigarik, baina bazegoen alondigako bulego bat, alaxe deitzen zitzaion. Mariane Gaina ere bertan egon zen, bere izan zen, alondigako lehen zuzendaria. Eta hartan, eraikina eraikitzeak berak zekarren lanaz gain, edukia ere pentsatu behar zen. Eta aurrekoan esan den moduan, orduan deitu zidan, nik ezaguna nuen aurretik, berak antolatu zuen aurrez EHUko biblioteka, berak salbatu zuen, nolabait, Uholden ondoren bertako biblioteka, eta, lagun asko genituen komunea, jaleo bat, ezta? Deitu ninduen, eta galdetu zidanea zer egin genezaken. Nik proposamen hau egin genion, 2 arrazoen nagusigatik. Bata, txiripaz, izan ere deitu zidanean, hain justu
jaialdiko Cartagena de Indiaseko aldizkariko artikulu bat irakurri berrian nintzen. Eta hartan, analisi bat egin genuen, zer falta zaio hiri honi, Ez dugu errepikatuko dagoeneko, bertan dagoena, ez dugu errekalde areto egingo, zerbait berria egin behar dugu. Eta egia da, literatur jaialdietan, eta garai hartan, literatur jaialdiek eurek indar handia zutela. Segoiako jaia, eta atzerrian, Londresen zegoen, batzuetara joan nintzen, eta, oso interesgarria zen hartan. Izan ere, 6-5 egun haietan autore asko elkartzen ziren, eta benetan bizia izaten zen jaialdia, tailerrak eskaintzen ziren, hemen eskaintzen ditugun bezalaxe, eta oso intentsua izaten zen. Ideia hori lantzen hasi ginen, izan ere, iruditu zitzaigun hain zuzen ere, hartan Guggenheima zegoela. Letretakoa azaltza oso ondo iruditu zait literatura esan beharrenetara. Zergatik deitzen diogu nazioartekoa. Bada, garai hartan, Bilbon nazioarteko hiri gisa proiektatzetik harratako, eta hori udalaren baitako zerbaita. Hemen pentsatzen genuen, halako paranoia batean geundela, nazioarteko CBT-an, Guggenheima hortzegoen, eta bar. Beraz, hartan, zerbait egin nahi zen, behar bada ez hain bizutsua, baina saiatzen ginen sintonia bat ezartzen, hartan geneuzkan gertaera haiekin, eta horiek ere, aurrera egin dute BBK Live hartan sortu zenak ez du oraingoaren inolako antzik. Halako zerbait egin nahi genuen osatzeko momentu hartan hiria zena. 2008 arte gogoan dut ilusioz beteta geundela. Eta hor hasi zen guztian, lehen edizioak izan genituen, gero hitz egingo dugu behar bada zer izan den gehien gustatu zaigun urte hauetan, baina saiatu ginen, gustatzen zitzaigun jende hori erakartzen. Beti dani gustatu zaizkigun profesional eta autoreak. Lehenengo esperimentala izan zen, Eri Hosban gomendatu genuen, historialari famatua da, Jorge Semprún ere gomendatu genuen, niri beti gustatu izan zait asko, eta gero ikusi dugu bere alderdi publikoa zein den, gainera izara errebele xamarra dauka, baina behin ongi ezagututa oso seduktorea zen, ikaragarria zen, eta Juan Goitisolo ere gonbidatu genuen, gazteriaren eredu zen garai hortan, asko errespetatzen nuen, gainera linguista filosofo gisa beste hainbat profesional, eta gogoan dut, Kanadan erakusten zuenean, Tom Hossonek, nire liburu bat haren autobiografia zen, eta gero ona ekartzea bikainero ditu zitzaidan. Ederra izan zen, Hanif Kureishi ere, hemen izan genuen, asko miresten nuen, batez ere errokarekiko zuen pasioagatik, eta guretzat apostu handia izan zelako, bera lezarrera eraman eta bertako tabernetan sartzea, eta gustatu zitzaion noski. Baina hemen utziko dut, bestela gehiagitzen dut. Gainerakok zer azpimarratuko zenukete izan ditugun edizio horietatik? Ni neko mitomana izan hori naiz, baina batez ere azpimarratuko nuke, jaialdi bat, literaturaren distorsio bada, ondo ateratzen bada, onerako izango da. Ulertzen baldin badugu, literatura, badakigu bertako idazle guztiak, baldin badia oso nazistak eta exhibizionistak, asko bai behintzat, ez da, ederki datorkie orduan, jaialdi bat ospatzea. Baina, jaialdietan beti jaia izan behar da, ospakizunak egon behar dute bertan, eta izan ditugu, hasieratik ospatu ditugu, baina hor badago beste puntu interesgarri bat. Jaialdi batek
eztabaida serioko batzuk gorpuzten ditu. Behar bada ospakizun horretatik beherako daudenak. Momentu honetan esaterako oso aldakorra den eztabaida bat daukagu. Non autorea eta obra bereizi behar diren. Jaialdi batzuetan elkarrekin doaz. Hori bereizi beharra da. Eta beste gauza batzuk ere bai. Eta jaialdietan dena batzen da askotan. Zu, zara autorea, liburua, editorea, banatketaren ardura izan behar duzu, kritika nork egiten duen jakin, erreseina nork egiten duen, eta hori guztia jaialdiaren barruan sartzen da. Eta horrek badu alderdi positiborik, ongi iruditzen zait hori eztabaida hori guztia batzea. Baina, bestetik, iruditzen zait hemen jaialdi erabat ezberdin egiten dugula. Oso erraza da jaialdiak antolatzea. Nik adimen artifizialari galdetu diot gaur goizean. Nola antolatu 2027ko jaialdia? Eta esan dit, 20 urte betetzen ditu, orduan, noski, atzera begirada bat egin beharko da, iragana oroitu beharko da, baina behar bada, etorkizunaz ere hitz egingo da. Ikusiko dugu, arkeologia hori egiten dugu, benetan. Baina azken batean, beti esan ohi duguna da. Guri ez zaigu interesatzen momentotan. Guk, adimen artifizialari edo Google galdetzen baldin badiogu 6 suplemento kulturalen inguruan, egingo digu, jaialdi bat egingo digu, eta fama bada, interesatzen zaigun guztia, nahiko onargarria izango da, baina iruditzen zait guk arriskuak hartu ditugula, jaialdi barruko mikro jaialdi horiek, euskaraz egin ditugunak, hemen ditugun autore erdiak mainstreametik kanpo geratzearen autua. Bestetik, hautatu ditugun artista eta idazleak multitaskinare egiten dute, ez? Guri gustatzen zaigulako edo horrela izatea nahi dugulako. Badakigulako, hor badirela belaunaldi batzuk zereginetan ez badabiltza ezin dutenak aurrera egin. Eta hori islatu nahi dugu jaialdiak egungo zailtasun eta egoeraren isla izan behar du. Gaur aipatu dugu esate baterako edizioa, editorial handiak aipatu ditugu eta baina hor xehetasun bat falta izan zaigu. Ez du ikusi horrek zer eragin duen autorearengan. Izan ere editorial handiek, talde handiek dituzten irabazia asko, gero marketinean, protokoloetan, afarietan, hor badute ordaina, baina ez hainbeste autorearengan. Ez gehiegi. Ez dute autorearen irabazietan etekin berezi hori sortzen. Eta ikusten baldin badugu, autoreari begiratzen baldin badugu, editorial handi batekin edo txiki batekin lan egin, bere egoera finantziario ekonomiko horretan, reperkusio hori, ordain hori, ez da hain nabarmena. Naiz eta oso idazle ospetsu izan, eta hori maigainan jarri behar da. Hor, proportzio hori ere begiratu behar diogu. Ez beste proportzio guztiei. Ikusi behar dugu ondo, zer gertatzen den autore horrekin, sortzaile horrekin. Literatura hori sortuenekin, eta gero gainerakoarekin ere bai, jaialdiak antolatzen ditugunak eta bar. Baina lanean diharduen sortzaile hori gabe guk ez daukagu bizibiderik, eta hori aldarrikatu beharreko zerbaita. Eta iruditzen zait, hori aldatu ere egiten dugula, proportzio hori. Eta ez da pargainan egotea, ikusi behar da nork egiten duen benetako literatura hori. Bai, Iban, esan duzu, ez da jaialdiaren barruan mikro jaialdiak daudela euskaraz, eta egia da, gure jaialdi honek, hemen mikro jaialdi dauzkatela, badaukagu beste bat, jardunaldi profesionalen mikro jaialdia, eta betea antolatu dugu Gutun Zurian alondigan, eta, uste dut Fernandok ere sarritan aipatu izan duen zerbaitela. Adi egon gara, arreta jarri diogu, begirada profesional horri. Nahi dugu industriaz hitz egitea, komunitateaz, eta era berean kontzientzia handia nahi dugu. Hau da, nahi ditugu izan handiak noski, baina, eta izan handi horiek behar bada editorial handiekin lotuta egongo dira, baina zailena zer da guretzat edo zer lortu nahi dugu zerrazten zaigu editorial independente horien presentzia, eta guk hori bermatu dugu. Horretan kontzientzia jarri dugu. Iruditzen zait hori oso garrantzitsua dela, batzutan ez dugu arreta horretan jartzen. Iruditzen zait gainera publiko handiak, ni astelehen esate baterako liburu bat aurkezpenean egoen nintzen Bartzelonan. Eta aurkezpenera etorri zen emakume bat, etorri zen autoreagatik,
bere familiakidea zen, eta sarritan etzen horrelako ekitalitara joaten. Eta gero esan zidan, berak liburak erosten zituenean, edo etxean zeudenean, ez ziela begiratzen editorialei. Eta orduan etxera itzulitakoan hasi zen editorialei begira. Iruditzen zait lan hori ez dela ikusten, sarritan, ez eta jaialdietan ere. Eta profesionalekin ere, hori gertatzen da. Gaur goizean izan ditugu jardunaldiak, eta jardunaldi profesional horiek interesgarriak dira. Izan ere bertan, hainoikoak ez diren profilak agertzen dira. Eta errola asko nahastu daitezke, zuk ere aipatu duzu, Iban. Eta jaialdi honek hori guztia islatu nahi du. Badago, hitzaldi bat, nire ustetan, intersektorialitate horiek ongi adierazten dituena. Eta Leire Bilbao, Sara Torres, Unil Hachemi eta Paul Was elkartu zirenekoa izan zen esate baterako. Modu xaloan, izan ere, lau profesional dira hizketan, baina bakoitzak bere ibilbidekoa da, batek euskaraz hitz egiten du, beste batek hizkuntza anitzak aukeratzen ditu, arabieraz, gaztelaniaz lan egiten du, baina badira identitate ezberdinak, queer, migratzaileak eta hor, simbologia, identitate, errol ugari elkartzen dira, generoak, hibridazioak ere bai, eta hor, batzuek intuitu ditzakegu eta beste batzuk ez, baina hori guztia hor elkartzen da, hor dago. Eta xehetasun horiek guztiak ikustea eta hartutako erabaki horien kontziente izatea ezinbesteko iruditzen zait. Azken batean, errelato hori geratzen da, narrazio hori geratzen da. Eta egungo ezegonkortasun garaikide honetan horixe da zailtasunik handiena. Badakigu hemen geratuko dena errelato edo narrazio hori izango dela. Badakigu fascismoek hori bermatu nahiko dutela eta kulturara begira jarriko direla beren errelato hori azpimarratzeko. Eta badakigu beraz hartzen ditugun erabakiak ez direla hutsalak. Iñaki zuk ere aipatu duzu liburu hon eta liburu txarren hauzia, eta nire buruari galtzen diot, editorial txikiok, independenteok, hartu dezakegun luxu hori, liburu txarra publikatzeko luxu hori, uste liburu hona berretugula, izan ere Planetak milaka liburu txar hauta ditzake, eta behin inkestak ateratzen direnean, eta datok ateratzen direnean, esango dute, badira, 0 ale saldu duten liburuak, eta ehundik bera saldu dituztenak. Eta esango duzu, zein editorialek argitaratu duen hori? Liburu txarroiek edo eta, hor agertzen dira. Eta iruditzen zait, lehen mailako eta bigarren mailako autoren banaketa hori ere editorial handiek egiten dutela. Guk jaialdi honetan ez dugu halakorik egiten behintzat, eta iruditzen zait, hartutako erabaki sendoa izan dela eta eskertzekoa gainera. Azken urteetan, egia esan zaila zait erabakitzea beti bezala ez, bat edo beste, baina burura etorri zaizkit bizpahiru, eta laburki esango ditut. Batetik, Miren Agurmea eta Eduardo Mogaren arteko solasaldi bat auditorioan egon zena poesiaren inguruan, poesia zentroan egon da, eta nik uste zoragarri izan zela bien arteko solasaldi hori, poesia hitz egiteko beste modu baten inguruan, oso landua, oso ederra izan zen. Duela, esango nuke 3 urte hemen, areto honetan, Jo Mikel Leua eta Txomin Badiolaren arteko solasaldia ere bai, gainera elkarri begira aurrez aurre hemen jarri zirela, eta bereien idazketa prozesuaz, Ibanek esan duen, arte mundutik datozen idazten duten bi idazle ere izanik, hori ere irutzi izan oso emanaldi ederra izan zela, eta beste 3. bat oso gogoan dudana da Ibrahim Abalde eta Metxar Zaiusen arteko solasaldi auditorio betean, liburua argitaratu zen urtean edo hilabete gutxietara. Hau da, oraindik Aita Santuak ez zuen irakurri. Ez Aita Santuak, ez dakiz Matitzulpen, baizik eta, atera eta berehala. Eta oso emanaldi berezi izan zen, horre ere instituzio, jaialdi bezala ere erronka bada, ez? Horrelako egoera bat, ez? Ibrahima ez delako persona batenan ez dagoen ohituta kontestu hauetara, nola egokitu eta uste oso ondo atera zela, oso berezia izan zela, bien arteko solasaldia, ordura arte, ez logo jaialdi batean ez zuten parte hartu, eta uste oso emanaldi nik batzen ez nahiko orduri nengoela, ondo aterako tezen, baina oso unkigarri izan zela emanaldi hori.
Eta, bueno, 3 horiek bintzat nik oso gogoan ditut. Bai. Yo recuerdo un momento grave Nik ere, badaukat, momentu bat niretzat bikaina izan zena. Gogoan dut, Maialen Lujanbiok jaialdia inauguratu zuen momentua. Ez dut sekula alakorik ikusi. Hori nire memorian geratu da. Eta, bueno, denak egin ditugu alako momentu ukigarriak izan ditugu. Eta niretzat oso Kristina Rivera ere izan genduenean. Bai, hemen, egongo gara, etorkizuna hitz egiteko ere utzi behar gutatu da, baina egon gintezke honetaz hizketan luzaro. Eta, has gaitezen bada, etorkizunaz zer? Nik jaialdiaren etorkizunaz gutxi dakit, etorkizuna definizioz ez da existitzen. Baina, nire buruari jaialdiaz edota programazioaz galdetzetik aratago galdetuko nioke, batetik formatua, elkarrizketa formatu hori. Hemen, hainbat pertsona izan ditugu, formatu hori hautsi dutenak, eta gainera modu erabat erradikalean. Bata, idazle Sudafrikarra izan zen, eta berak elkarrizketa idatzita ekarri zuen, bai galderak, bai erantzunak. Galderak gogoa izango dituzue. Galderak bere konfiantzazko pertsona batek egiten zizuen, eta argentinarra zen. Eta elkarrizketa bera tekstua izan zen, sorkuntza lan bat izan zen. Eta antzeslanetik oso gertu egon zen gainera. Editoreak galdera egiten zion, duintasun osoz, noski, berak bazekien, eta berak testura joan, eta azpimarratu egiten zituen bertako testuko ataloiek. Eta hor, hizkuntzaren oralitate hori edo askotasuna alde batera utzi, eta horrek jarratu zuen. Eta interpreteak eskerroneko egongo ziren, bide batez eskerrak eman nahi dizkiet, bai, eskertuko zuten, bai, gogoratzen ez hartan pasazutela testua behintzat, bai. Baina, hor, ez dakigu, nola elkarrizketa bera ere, ez genekien elkarrizketa genero sortuko ote zen. Goibeiren liburu ere gogoan daukat, eta elkarrizketa liburu bat izan zen. Berak esaten zuen, elkarrizketak bere lanaren zati zirela, bere obraren zati. Ez lanaren zati bakarrik, obraren zati zioen. Eta horrek zer pentsatu ematen dit. Hau da, ez da, eseri eta etorkizunaz hitz egiteko auto egiten duen pertsona bat, ez. Ezberdina da. Eta bestetik, Fernanda Arrabal, badakigu, bere figurari ertxikilotzen zaionetako bada, eta elkarrizketa bat egin zion Ramon Bareak berak, nork eta berak, hor biak jarri genituen holtzak. Baina, performance bat egitea erabaki zuen Bareak, galdera bat egiten zion, bera zutitzen zen, batetik bestera ibiltzen zen agertokian, nahi zuen bezala erantzuten zuen, eta hurrengo galdera iritsi arte, hala. Ez dakit, nik ez dakit elkarrizketa, kolokio eredu hori agortu haute dago, baina bai pentsatzen du sarretan aldatu egin daitekela, eta ez dakit nola, bai askotan pentsatzen dugu behar bada moderazioa kendu dezakegula, ez da? Batzutan deserosa izan daiteke, baina deserotasun horrek era berean sortzen du halako beste egoera bat, bai elkarrizketa bat daukagu hortan. Etorkizunari lotuz, William Gibsonen esaldi bat esan nuke. Berak esaten du, etorkizuna dagoeneko hemen dagoela, baina banatuta. Eta badago Kubako esaera bat, esaten duena, inork ez dakiela esperoan duen iraganaren berri. Minutu bat geratzen zaigu. Yo creo que con eso ya podemos, nuestro futuro ha quedado dicho con el pasado, ¿no? A ver qué pasado nos espera. Zer iraganen daukagu zain? Uste dut orain publikoari eman beharko digula hitza. Zer etorkizun dugu honekin, ikus ezagun. Galderarik badago?
zein etorkizun espero duzu, zein etorkizun du literaturak? Jaialdiaren kasuan zailagoa da. Bueno, jaialdia nahiko berria da, ezta? Bai gehitu nahi nuen gauza bat, lehen aipatu duzuena nik ere ikusten dut etorkizunari begira, hola, erronka edo arazo handienetako bat dela talde editorialen konzentrazio hori, eta horrek autorengan izan dezaken eragina. Nik begiratzet beste leku batetik euskaraz idazten dut, eta zorionez, momentuz euskarazko argitaletxeen panorama nahiko zabala da, aukerak daude, txikiak dira, konparatuta noski multinazionalak eta talde handiak, eta horrek ematen dizu uste askatasun bat idazle bezala, beste literatura batzuetan agian ez dagoena. Edo lortzeko izan bartzera da ja oso persona konsagaratua. Osea, esan dut, euskeraz uste askatasuna handia dagoela, o konparatiboki hasieratik nahi duzuna gutxi asko idazteko. Baina joera ikusten dut sistemikoki literatur munduan eta kultur munduan joera geroz eta handiagoa dagoela, lehen aipatu zuen bezala, negozio ikuspuntua gailentzeko, eta horrek ere, ez dakit ze punturaino, iraungo duen egoera honek baita euskeraz ere. Ze, bueno, askotan aipatzen da, geroz eta argitaletxeek geroz eta zailtasun handiagoa dituztela eusteko beraien langintzari, liburu salmenten egoera beranzkoa dela orokorrean ere aipatzen da. Orduan, ez dakit, hau da, batzutan pentsatzen dugu gaur egun duguna betiriko kontua dela, eta igual perspektiba historiko hori falta zaigu, eta ez dakit hemendik 10, 15, 20 urtera euskal literaturaren panorama hori izango den, hainbeste aukera egongo diren, edo ez, eta euskal literaturatik kanpoan ere, ze panorama egongo den, ze, bueno, zuk Maria aipatu bezala, Espainiar literaturan ere uste daudela referenteak diren literatur txiki independente asko, eta hoiek egongo ez balira, ez dakit ze panorama izango genukeen, ez? Orduan, eta autore bezala horrek nola eragiten dizun, ez? Dena oso bideratua izango dugu, kalkulo komertziala sartu beharko da sormenaren barruan, asumitu beharko da, atzo esaten zen ere hori promozio aldetik, ez? Deno bukatuko dugu rilak egiten eta holako gauzak, ez dakit, gauza horiek egiten ditu dela rilak ere nik, baina, bueno, ez dakit. A ver, ojalá, nik espero nuke mantentzea, desde luego, daukan, euskal literatura daukan berezitasuna, zera hori da, dagoen komunitatea, eta dagoen konplizidadea. Azkenean euskaraz argitaratzea, gu gaudela orain euskaraz argitaratzen ez dauka zer ikusirik, espainolez argitaratzea estatu espainolean. Azkenean, estatu espainolean, saiatzea lekua bilatzen komunikabideetan, hori, benetan, orain dela gutxi hitzaldi batera deitu zidaten, y el titular algo así como con Sony, ¿cómo se hace oír? Hau da, nola entzungo gaituzten oian basati horretan. Eta nik hori ikusi da zen, ez dakit nola egingo dugun, baina literaturaren etorkizunari dagokionez, hor prezio finkoaren arau horrek, esaten zuen, hori ikaragarria da, eske liburuak oso garestiak dira, eta, behar bada hori beharrezkoa izango da, horrek independentziak, bitxikeriak garatzen dituelako, eta, ez dakit, orain liburutegi asko izten ari dira, eta Sabadellen ere itxi berri da bat Donostian, ontza liburu denda itxi da. Efectivamente, que están cerrándose librerías. Liburu denda independente horiek izten ari dira, editorial independente horiek izten ari dira, espazio txiki horiek izten ari dira, eta hori tamalgarria da, oso tristea da. Izan ere horrek, garamatza Amazonera, iritsi gara puntu batera non erdin mailako editorial horiek, argitaletxe horiek, asteroid eta bar, anagrama bihurtzen ari diren. Anagrama momentu honetan ia planeta bihurtu da, eta planeta horrek Amazonerantz jotzen du, izan ere Amazon bera bizi sistema bat da, bizi modu bat da. Eta hor guk etorkizunera begira ez dakit, Niko Lentzer hori eta Mari Domingi eskara bat egingo diet hemen.
nahi nuke planeta leher dadila, 1000 zatitan, eta ez dut asmotxarrez esaten, ez dut nahi desagertzea, nahi dut lehertzea, eta zatitxo bakoitza independente bihurtzea, txiki bihurtzea, eta horrela, bueno, gure txikitasunetik berriro ere gure komunitate horretara bueltatzea. Ibanek aipatu duen komunitatera. Komunitate hitza aipatu dugu, eta hori ezinbestekoa da. Txikitasun hori euskal literaturaren ezaugarri zoragarrietako bat da. Hizkuntza gutxitu izate horrek eskaintzen diona, eta hizkuntza hegemonikoetara salto egiten dugunean hor, izan egon gaitezke Bogotako liburu azoka batean, Buenos Airesen eta barret hori zoragarria da, baina badauka gero gainbera hori, talde handiena, monopoliorena, eta hori sistema literario osoan elkartzen da. Hor sartzen dira liburu dendak, eta bar. Hor, prezio finkoaren lege horrek gure biodibertsitate hori mantentzen du, eta hor bermatzen du anitza izatean gure errelatuari, baina hori mantentzen ez bada ez dakit bai, hor liburu dendek dute hitza. Hor utxune bat utziko dute, bai, baina inbertsio fondoek ez badutuzte erosten orduan jakintzan, Gasteizen alokairo igo zioten 80 mundu sineri bai, eta ezin izan dute hori mantendu. Hau da, kasu gehienetan, liburutegiak izten direnean, ez dira izten publiko faltagatik, irakurle faltagatik, ez dira salmentegatik, inbertsio funtsengatik izaten dira. Etxebizitza arazoak azkenean editorialei ere eragiten digu, denoi eragiten digu. Eta oso modu konkretu fisikoan gainera, bertan gauden guztio eragiten digu. Ibanek lehen esandakoari helduz, egia da, hor, daudela literatur talde handiak, eta haien irabazi horiek, gero, autore munduan, liburuaren munduan, ez da etxe bizitzak ematen duena, esate baterako. Eta hor, zigiluaren arabera, ikusi beharko da, bai, baina tuzketzek esate baterako, bere maksima da dirurik ez galtzea tuzketzen, eta horrela jokatzen dute. Eta horrekin nahiko zaie, nahikoa, bai. Beraz, eta Ibanek ere aipatu du. Badirudi orain, talde handi horiek hor daudela, eta ez dakit JP Morgan diren, edo gainerako taldeak, non, 6 hileroko bakoitzan milaka milioi lortzen dituzten. Baina horrek zer dakar txarretik. Zer da horretan txarrena? Okerrena da, autore horiek, guk guretzat, autore handin diren horiek, eta iruditzen zaigunak ederki pasan direla, ez dute ordain hori jasotzen, miseria bat ematen diete. Beraz, hitz egin dezakegu literatur izarrez, bai. Baldinetan ikusgarritasun hori eta ospe hori baldin badute, baina hortik ezin dugu ondorioztatu autore horiek 250 metroko ateko batean bizi direnik ez dakinon. Hori gezurrutxa da. Pertsona horien bizi moduan normala da. Autoreak, autoreak, banatzaileak beste historia bat kontatuko dute. Hori da. En la cultura. Bai, ala da. 188 ez da iritsiko, baina hortxe da. Bai, eta horregatik esan dut azken finean. Eta artean nare okerrago dago gauza. Eta gaur goizean ere esate baterako Balerik esaten zuen, ez da, komentatzen zuen editoren kasu hori. Azken finean, argitaletxe independente batean kanpo utz daiteken lehenengo profila eta batez ere zure helburua bada saltzea, lan ez aldatu beharko da, eta argitaletxe independentea itxi. Bestela ez delako posible. Eta berriro diot. Inoiz ez dut horrela pentsatu, baina nik esango nuke argitaletxe independente liburu guztiak ona direla besterik ez dutelako. Besterik ez dutelako. Alternatibarik ez dutelako. Hemen itxiko dugu, minutu badaukagu, norbaite galderari badu. Bai, 3 kontu. Idazleen 6% estatu mailan argitaratzen duten horretatik bizi da.
Eta prezio finkoa jarri beharra dago, argitaletzen sektorea Europarra delako, liburuaren mundua Europarra delako. Estatu Batuetakoa den talde bat salbu, beste danak alemanak, espainiarrak eta bar dira. Azkenik, uste dut aldaketa garrantzitsu bat egon dela, izan ere, azken urteotan asko jaitsi da, batez ere azken 3-4 urteetan, baina batez ere azken 10 urteetan asko jaitsi da liburuen batez besteko tirada kopurua. Zergatik? Azken 2-3 urteetan nik nabaritu izan dut, eta uste dut zue guztiok ere nabaritu duzuela, irakurketaren prestigioa gainberan egon dela, batez ere gazteenen artean. Hain zuzen ere, gazteek azken finean arrozaten dute, ez dutela irakurri ere egiten. Bueno, ni baditute zalantzak zentzu horretan. Esaten dute ez dutela irakurtzen, baina gero datuek esaten digute, gaur goizean ikusi dugun bezalase, jende gaztearekin egon garelako romantasi atalean, eta ikusi dugu badagoela asko irakurtzen duen jende gaztea, eta ministerioaren datuek ere alase diote, ezta? Gehien irakurtzen duen adintartea 18-26 bitartekoa da, emakumeak gehien bat, eta gero Bilboko liburu azokara zoaz, eta harrigarria da zer nolako kolak egoten diren. Hainbat eta hainbat gazte bertan, beraz, nik esango nuke, Remedios Zafak esaten duen bezala izugarrizko konexioa sortzen da antifeminismoaren eta antiintelektualismoaren artean. Antiintelektualismo saiakera bat dago, zalantzari gabe, baina ertxiki lotuta dago bizi modu jakin bati, pentsamendu eta gizarte modu bati. Bestelako gizarte bat eraiki nahi dugunean, nik esango nuke, hortik badagoela irakurketaren aldarrikapen bat, aldeko aldarrikapen bat, batez ere gazteen partetik. Miren Bilalabeitiak esan zuen hainbat urtez literatur irakaslea izan eta gero, hobeto edo gehiago irakurtzen dela orain gaztea zenean baino. Eta gazteek askoz hobeto eta gehiago irakurtzen dutela. Aukera gehiago daudelako funtsean, beraz ez dakit. Ni nire esperientzatik hitz egin dut, esango nuke irakurketaren prestigioa eta errespetua hortxe daudela oraindik, baina irakurketa bera galdu dela. Hori da nik ikusten dudalako. Liburuak bai, paperean, bikain gazte ari naiz, Ez zaie interesatzen liburu elektronikoaren kontu hau? Odei elektroniko horretan bizi badira ere, baina gero, hori uste dute liburua paperezkoa izan behar dela. Bitxia da, baina horrela ze da. Bestalde, errespetua eta venerazioa dago irakurketarekiko, bai hori hala da, irakurtzea oso ondo dago, baina gutxi irakurtzen da. Irati Jimenezek gaur goizean esan bezala, nik adin honetan, esango nuke nagusiegia naizela gazteria kritikatzen hasteko. Gero azken finen hasten zarelako entzuten, ez da irakurtzen, zelako musika gazteria honek, nik esango nuke desberdina dela kontua, baina gazteria potentea datorrela eta literatura defandatzen duena, baina beste literatura mota bada. Voy a decir una frase que dice mi suegro. Gazteak lengoak eta oraingoak zarrenak eredu. Fizikoki, besteak, grisen aurrean askoz ere jende gehiago zeuden, baina ni bart egon naiz ikusten bideo bat ertainakena, eta daki zenbat zeudenan poliziaren aurrean. Ez da, beti izaten da hori eta beti rekurritzen da. Baina gaur, sartu naiz Dos Pasos agentziaren webgunean, eta eskatzen zuten original gehiago ez bidaltzea. Beraz, originalak jendeak idazten ditu. Egile berriak sortu eta sortu ari dira. Euskarazko argitalpen munduan ikusten dugu 2000 urtean jaiota, 2000 urtetik jaiotako zenbat idazle dagoen gaur egun euskaraz argitaratzen. Eta beraiek dira irakurleak, eta beraien lagunak, beraien ezagunak, eta beraien kideak, eta Manifiesto Komunista adibidez, edo Marxen liburuak, gehiago argitaratu dira kopurutan, milakatan, milioikatan, 21. mendean aurretik baino. Denok ezagutu dugu, ensaioak izan duen gorakada, fenomeno asko daude, 15M den bezala, fenomenoa daude lokalizatuta, baina ensaio gehiago argitaratzen da, eta basoaz edozein liburu dendatara, edozein liburutegitara,
eta ensaioen apalak, gero eta handiagoa dira. Ensaioak ez dituzte irakurtzen, ja, sekulako formazioa duten bakarrik. Belaunaldi berriek irakurtzen dute. Aksesibilitatea dago, ikasketak daude, gauza asko daude kritikatzeko, baina empirikoak ere izan behar dugu batzutan. Zientzia horretarako da, eta datuak ari dira esaten, oraingo gaztek asko irakurtzen dutela. Nik ez dakit datu horiek zertan oinarritzen diren, inkestak diren, baina datuak dira, ez? Eta ikusten da, Durangoko azokan nik 30 urte ditut, eta urtero datoz irakurle berriak. Eta ez hori bakarrik. Ikasleen eguna, izaten da liburu asko saltzen den egun bat. Eta ez dituzte berain irakasleek erosten, Ikasleek erosten dituzte, eta ez dituzte derrigorrean erosten. Eta berdina gertatzen ari da, musikan, eta beste, ez da oso rekurrentea da, baina Iñakik esan duena euskarriaren ere, ikusi dugu adibidez musikan viniloak izan duen bultzada. Eta gaur egun disko dendak bizi dira viniloak saltzetik. Eta sekulako krisia zegoen, eta denda berriak zabaltzen ari dira. Bilbon dago Power Records, Gasteizen dago vinilora, egian sortute denda berri bat, eta liburu dendetekin antzeko gauza bat. Eta liburua bada gauza bat jendeak maite duena. Batzuk apaletan izateko, ez batzuk besapean, baina formato bezala ere indar bat dauka, eta ez da kasualidadea. Ez dakit, igual honekin, eta ja maitasun hitza hauekin hain politak jendea liburua maite duela, honekin esaten digute ja denbora times up gaudela, ez? Eta ja bukatzeko, ez da? Regidoreak egiten du horrela, ja eskertzen du, ja zegoen egiten, eta kizen bademora eraman horrela egiten. Eta ja, ulertu dugu, hartu dugu mesua, mila esker, etortzeagatik. Y nos vemos en el auditorio. Nos vemos en el auditorio. Auditorioan ikusiko dugu elkar. Troya de Diego y David.